Kaixo etorriak Bootstrap ikastaro honetara, nire izena Iñaki Erretegi da. Hasteko Bootstrap zer den ikusiko dugun. Bootstrap framework bat da. Zer da framework bat? Lan egiteko tresnak eta baliabide multzoak barne hartzen duten sistema bat. Honek lan egiten du bai HTML, bai CSS eta bai JavaScript lenguajekin. Gainera, Bootstrap sistemak lagunduko digu maketa batetik edo webgunearen zirriborrotik proiektura pasatzea modu azkar eta erraz batean eta gainera diseinu responsibo batekin. Hau da, gailu desberdinetara egokitutako proiektu bat. Jende askok Bootstrap aipatzen dugunean irudikatzen du estilo oso berdin batean sortzen diren webguneak. Botoi estiloak oso ohikoak izaten dira, zerrenda hauek baita ere, baina adibide batzuk ikusiko ditugu jakiteko diseinu oso desberdinak eta egokituak sort ditzazkegula. Adibide moduan, webgune hauek ditugu ikusteko diseinu oso desberdinak sort ditzazkegula. Aipatu bezala, Bootstrap framework honekin lan egiten dugunean, modu responsiboan sortzeko ezaugarria dauka. Hau da, gailu desberdinetara egokitua. Horregatik, leihua txikitzen badugu, gure gailura egokituko da. Hau ordenagailu batean izango litzateke adibidez. Hau adibidez tablet batean izan daiteke. Eta mugikor batean, horrela esan.